musikaz ari garela eta musikariz ari garela eta nola ikusten duzu musikari ofizioa? Ze garbi dago, kasu honetan, musikaz bizi ahal izateko sorkuntza ez dela aski, ez da egun, behintzat hemen. Zuk erantzun duzu, ez da aski. Hombre, ni igual batzutan pentsatzen dut, lagako baneuke klasiak, ez dutela lagako asko gustatzen jata, eta zorionez gauza askori ez esateko aukera dakat. Eta proiektu askori, hemen ez naiz joango destrellita, baina proiektu askori ez esaten ari naiz. Aukeratzeko aukera dakat. Osea, hori da privilegio bat. Nik uste dut, ez esan dako horiekin eta oin itzen dutenakin, igual, alkilerra pagatzeko lain eta bizitzeko lain izango neuke. Eta hori asko da. Hori asko da. Baina, nor bizi da, beti esaten dugu, baina, zein bizi da, Zutagar, Ruper bizi da, musikaz, Tapia, baina, oso zaila da. Niretako musikaria lana bebai da. Eta saiatzen naiz moduren baten profesionalizatzen, bai. Jotzen dut gaztetxetan, jotzen dut musutru, baina udaletxe batzuk deitzen manau, nik nire... Bai. Satarra dirutaz, beti da satarra dirutaz berbaitxia, baina nire katxia eskatzen dut. Hau oso ondo dator, eskatuko dizute definitzeko musika mota batzuk, bai? Edo, ez dakin motak diren, baina bai. A ber, lehenengoa, erne, eta honekin lotuta. Zuretzat zer da kanzion protesta edo protesta musika edo protesta kanta edo? Ni protesta musika, etortze gata eta suparian eukin da, bilibraje, gudigutri, horreganak. Edo orain pizkat adibide gertukoagoa Nacho Vegasek egin duen azkenengo diska. Baina ni bai askotan esaten dut, egin alda salaketa modu askotara, letrekin, ironiakin, hori, edo inalda, ekintzetan eguneroko o musika bizitzeko moduan, ez? Hori esan behar, agian hori ere, diskurso musikaletik ere egin daiteke, ez da? Musika, zure kantu asko politikoak izan daitezke? Bai, hori da. Eta dira, Donkey Kongo bat, emakumearen, ero oso argi irun dago adibidez, otez, Luis Bourgeois letra, poema batetik, idatzi batetik hartuta, ez? Gero nahi eta nahi ez be, denborara konturatu naiz Victor Iriartek idatzi zeban Europasarreko vampiroen guda, ez? Ontxe bertan, ez dakit izan alda oso egungoa, ez? Beti izaten dut berdina, baina holan da, ez? Nire semeak 4 hilabete ditu eta 4 aurkezten dut, alako titi, ez nesbeten dago titi batzuekin. Lo egin gabe, sakorratzen naiz beti, kontatzen dut anekdota berdina, baina aurkeztu noan, lugaritzen eta gau pasaz. Gaixo hori zeban numia, eta ia gau pasaz aurkeztu noan. Eta hori, nendako hori da politika, jun eta egitea, bai. Zer da zuretzat herri musika? Ze horre bai duela zure lanean karga hondia. Herri musika, herri musika zehaztuz da, herri musika, herri eta kultura jakin batek egiten duen musika, bere instrumentu, kultura horretako, herrialde horretako instrumentuak erabiltzen, ondare hori errebindikatzen ez dakit, baina, herri musika da, kultoa ez den, musika kultoa ez den beste guztia. Zer da musika kultua? Hor nabardura asko da, zer da musika kultua, zer da herri musika, baina, ontsa kurritu jata, kultua ezen guztia da herri musika. Oso ondo sana. Pelota, venga, beste bat. Beste bat, venga. Normalean, bi definizio erabiltzen dira euskal musika definitzerakoan edo bi. Bai, ez dut ezagutzen. Zitxut ezagutzen. Lasai. Bata da, esaten duna, euskal musika da euskaraz egiten dana. Bai, hizkuntza. Eta bestea da, Euskal Herrian egiten den musika da euskal musika. Nola ikusten duzuzuk asuntoa? Biak. Zio zer gaixo? Biak. Bai, azaldu pixkat. Biak, klaro. Biak ez. Ezakitu. Galdera zaila da, Galdera zaila da, bai. Nire hemen estupenda, biak. Nire eta euskal musika itzen dut eta batzutan ez dute euskara erabiltzen. Eta karo, duen kantu ezakit euskal musika den. Eta hemen egin dakoa da.
bueno, ba, segun zehaitzik erabiliz, izan leike, segun eta zehaitzik aukeratu duzun euskera estana, esplikatzen nahi zen, ulertzezazu, ordan, zu kantatzen baduzu euskera esan beste hizkuntza baten, zehaitzik indozu hori. Osea, arrazoi horrek izan lekez definitzen da bena, naiz eta euskal musika izan beste, zelio nago nintzen, baina beste... Ulertzen duzu? Bai. Nere adibidez. Ni kantatzen dut erderaz kanturen bat, baina... Cumbia bilera de la ciudad armera. Bai, bueno, hori bitan dago euskeraz eta erderaz. Baina, bueno, ez que zakit. Karo, eslan ezoten buelta asko emon, nire holan urten jatan, ba, orduan... Baina zure burua garbi daukaz euskal musikaria. Euskal musika egiten duzu eta euskal musikaria zara. Bai.